Gaurko temperatura da karratu bat, baina handabe kanpuen gabiz biharrian. Ze handrak ezazku nahi bat dugu, asil gazela behandutxu hau, baina egun eixa dugu harinein, da goizien amaitxu, da beratadien jaioki. Horren gabiz, beste unien ingenduna, baina jarraitzen, gabiz harrixak garbitzen. Orduen, lurrien tobatzen harrixek. Bioz lurretik atara, eta gero sartu danak honetan karretilan, eta gero jarri duguz han ikusten zu dagoela lako muro bat edo, bala imi dugu lako arrisko muro bat. Beraz, horretan gabiz. Metxu goia biherrian, eta Andri etxetik junda, eta lagauzku baskaltzeko, zuzen gauza bat agarraru. Dagoela hiper-erreta. Diesonan indak moduen bacon da saltxitxagaz, baina daudana erreta. Honi ez dut kontau zagatik ezina zen eiken bideo honek. Lau arrazoi nagusi haukaz bideoak eitxiko. Lehenengoa, niretzako. Horrek esan dagoena da, nire bideoak grabau, gero akorduan eukitzeko lekunetatik. Bigarna, lagunentzako. Hau dator, lagunek esazostelako. Esazela atrabitzen eiken bideo bat egunero eta igotzen YouTubera eta tal, eta zenean, ez? Hemen dako ezue, hemen dako ez bideo bat egunero. Hirugarna, euskara. Ikusi badazue, YouTubeen ez da huia biderik euskaraz. Beraz, hau da modu bat euskara bebai sustatzeko YouTubeen. Eta laugarna, editatzeko. Beti gustau jate audio eta bideo edizioa, baina audio asko inarren, bideo edizioa ez duten beste egin. Orduen, hau da modu bat hori praktikatzeko. Eta hori noi esista itxeratzen hau oso kantzaute. Eta bain goiez barriro basorutz, ze atzo bezala atzo grabatu gendun bidixo bat itxasen amantzako, eta gaur nahi grabatu bidixo bat niretzako. Ez dut esango zer da, baina da zozer... Sorpresa! Mandolinanekin, eta baigotzeko kanalera. Hauza da, ez dakigula grabako aldoten, ze dago aixia apur bat, eta gara aixia ez da onden zuten mandolina, eta orduan ez dakit onda horretengo da, baina guazen probatzea. Grabatu dugu, kostau jaku, egiten dago kriston hotza, eta mandolinan jotzeko, esku hotzekin, kostain jate pilo, baina azkenien, urten da apurrak ilikora, baina, da, ez dukiko beste egunik eguzki honegaz, beraz, gaur zan eguna, beraz, ja, egin dakue, egin dago. Eta itxasnak gratu dago oso ondo. Nasko oso kamara gona. Eta oin, afaltzera.